Eta horien artean, espero dugu eta hemen ditugu hiru gazte, ez dakit, lore sorta bat edo eskaintzeko asmoz edo gogoarekin edo ilusio horrekin, ezta? Pixka bat nik gutxi hitz egingo dut, jakiteko zeintzu diren, Manes, Agirre, Arabarra, Aramaixon jaiua, esan dit bertan bizi dela, lanbidez euskera teknikaria, bertsolaria, Legutioko bertsola eskolan lan egiten duena, eta, mila gauza gehiago. Jim Jarmusen Death Men filmean lanean ari den kameralariak atxeden hartu du, behingoz, ia 12 orduko lansaio nekagarriaren ondoren. Desertuari begira piztu du zigarroa, eserita dago harri baten gainean, aktoreak luntxerantz doaz animatuta hizketan. Jim Jarmusch siestara joan da. Hilabete bat darama karabana batean bizitzen, Oregoneko ertz izoztu hartan, Applegate Riverren. Inor joango zenara bizitzera, inori bururatuko zitzaion izen bat horrelako leku batentzat, inori sartuko zitzaion buruan garai hartako pioneroen delirioan bertan txabola bat eraikitzea. Soslairik gabeko emakumea, lurrean datzan nire arimaren gainean. Nire arima. Eta berriro errepikatzen dut hitz hori. Ez dakit bere amari argitara etortzeko deikari den ume batek bezala den. Hots nahasietan eta lamentuz. Edo sinpleki. Zentzurik ez daukala erakusteko. Nire arima. Zaldiek eta gurdiek, eta oinek, eta existitzen ez diren izakiek. Ikusi gabe zapaltzen duten lur zurruna bezalakoa da. Eta haien begietatik isurtzen da nire odolak gaur. Eta bihar. Zauriz betea, borrokaren borrokaz eraikia. Kameralariari, maskor itxurako zauri batean dagoela iruditzen zaio. But I understand, William Blake. You were a poet and a painter. Now you are a killer of white men. Zuzara William Blake? Bai, ni naiz William Blake. Gizon zuria hiltzuena. Ezagutzen duzuen nire poesia. There ain't no grave can hold my body down. There ain't no grave can hold my body down. When I hear that trumpet sound, I'm gonna rise right out of the ground. Ain't no grave can hold my body down.
Well, look way down the river, and what do you think I see? I see a band of angels, and they're coming after me. Ain't no grave can hold my body down. There ain't no grave can hold my body down. Well, look down yonder, Gabriel. Put your feet on the land and see. But Gabriel, don't you blow your trumpet till you hear from me.